Udaletxe ingurutik, naiz Gipuzkoako herrietatik, Eureka Zientzia Museora hurbildu zareten guztioi. Eskarik beroena egin duzuen aleginagatik. Izan ere, denon artean aurrera eraman dezakegun erronka bekain baten aurkezpena egitera gatoz. Azken urte hauetan Gipuzkoako gizartearen zati handi batek hondakinen kudeaketarekin kezkatuta behin eta berriz jakinarazi ditu ondorengo 3 eskaera hauek. Batetik, gai honek dituen 1000 ertz kontutan izanik informazio zabala, zuzena eta kontrastagarria. Bestetik, herritar eta hiritar guztiak egunero inplikatzen gaituen gai honen aurrean, eztabaida eta parte hartze zuzena gizartean bultzatzea. Honek demokraziari onura baino ez diola egiten pentsatzen dugulako. Eta azkenik, herri hau gehiago ez zalditzearen aldera, aspaldian gure artean dugun gatazka, konponbide adostua bilatuz gainditu behar dugunaren konbentzimentu osoa. Gaurko ezalpenak 3 atal nagusi izango ditu. Hitzarturen nondik norakoa, finantzaketa eta berme batzordearen aurkezpena. Ondoren, 3 atal hauen onitzia adierazteko aukera izango da. Hor dituzuen txartelak erabiliz egingo duguna. Egunon. Buenos días